Azteko eta behin eskerrik asko Roberto Patxeko eta Judi Monterori ekitaldi honi hasiera bikaina hau emateagatik gaur liburu baten edo dokumentu baten aurkezpenean gaude. Dokumentu hau Aranzadi Zientzia Elkarteak egin du. Biktima guztiek dute egiarako, justiziarako eta erreparaziorako eskubidea. Gu Aranzadi bezala, ikerketa historiko den bidez, saiatzen gea egia hori bilatzea. Hori da gure lana, justizia eta erreparazio beste esparru batzuetan dago. Baina egiari gabe, gertatukakoa jakin gabe, biktima horie izena bizena jakin gabe, jarri gabe, ezinezkoa da justizia eta erreparazioaren beste printzipioiek lortzea. Baina, kasu honetan, liburu honetan egiari buruz hitz egiten dugunean, zertaz ari gara hitz egiten. Batez ere, azken hamarkadetan Hernanin motivazio politikoko indarkeriaren biktima izan diren pertsona. Hau da, Euskal Gatazka historikoaren azken hamarkadetan indarkeria jasan duten pertsona, izen abizenarekin. Beraz, metodologia zientifiko batekin, iturria kontrastatzen, memoria integrala bilatzen, baina historialarien lana betez ere. Nola? Gertakaria testuinguruan jartzen. Liburu honetan 707 biktima eta 1046 kausu identifikatu dira. 707 biktima, 1046 kausu. Imagina dezakezue zenbat lan dagoen atzetik. Gu hemen gaude datu guztia mai gainean jartzeko, erragrografia bat egiteko, egia printzipio hori betetzeko. Baina gu ez gara epaileak. Eta ez gaude printzipio etikoak finkatzeko. Desberdintasunak eta desadostasunak egonda ere, denok bat egiten dugu kontu batean. Iragana ezin dala errepikatu. Eta beste kontu batean ere ados gaude. Iragana ezagutziak eta onartziak aurrera egiteko balio behar digula. Edozein indarkeria motaren kontra. Desberdintasunek ezin dutelako bizikidetzarako oztopo izan. Desberdintasun horiek izan daitezela herri honen aberasgarri. Gure herriko 100 biktimei zor diegu. Desberdinen arteko elkar hartze bat nahi baldin bada, egia izan behar du oinarri edo zimentarri horren lehen gaia, Aranzadi dioen bezala. Interesgarria irutiz zaidan, olako gauzak egitean nola baite, jendea jakiteko ze gauzak gertatu zian, eta, bueno, orduan nola baite, aber, guen artean ona hartzen ditun gauzak, eta pakea ekartzen deun danontzako.